Arluxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza, soilgune, izena, bat, hilerik ez duen larruazaleko zatia, bi, basoan edo beste dozein landare saietan zuaitzik edo landarerik gabeko gunea. Guk lehenengo adirari erreparatuko diogu, hilerik ez duen larruazaleko zatia. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu soilgune hitzarentzat. Buru soiltasun, soiltasun. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Rowlingen Harry Potter eta Sorgin Harria liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testuinguruan kokatzeko. Itzulpena Iñaki Mendigurenena da. Sekula baino argalago, Ilemoto txandiak erorita soilgune zabalak zeuzkan eta Ronen eskuetan etengabe bihurritzen zen nola edo hala ies egin nahian.